Es un negocio ahí, el aguito rey, un gaudino ahí. Gaur hemen elkartu gara 2017ko, 2018ko, konfitaos patxeko. Nik ez los naiz, Santurtzitik nator eta San Jose Karmelitasko ikastire bat naiz. Ni Galasinaz, nator Arrasate Batxe Institutotik. Ni Aizenaz, da ni bebai Arrasate Batxe Institutotik nator. Ni Kloianak, nator Elorri Behatzeitik. Nina Matxalen, eta nator Elorri Behatzeitik. Ni nerea naiz eta gibiretik nator, pasetik. Ni iker naiz eta ere bai gibiretik nator. Ni Gorka naiz eta Jurretako ikastetxetik nator. Eta oinak esango dutugu, ba, aurkeztuko ditugurz, hemen zaizio. Eta joan oro Biogoiti aberatxe ikastetetik dato Ana Agirre. Vale, Urola ikastola batxei Azpeitia. Azilar batxeitik Santurtzi. Eskola bat ikastetxetik dato zela Ermuatik. Korea Zalestar ikastetxea Azkoititik. Zagrado Korazon ikastetxea Bermeotik. Kolegio Bizkaia ikastetxea Zamudiotik. Andramari ikastola Amorebieta Etxanetik. Begoñazpi ikastola Bilbotik. Hautzaro ikastola Oiartzunetik. Gero Loiutik Laura ikastola. Gasteizetik Egibide ikastetxea. Barakaldotik Behorko BHI. Elgoibarretik Elgoibar ikastola. Barakaldotik El Regato ikastetxea. Santurtzitik San Jose Karmelitas ikastetxea. Elorrixotik Elorri BHI. Zumaiotik Mari eta Jose ikastetxea. Trapagatik Franciscanas de Montpellier ikastetxea. Arrasatetik Arrasate BHI. Eta azkenik Bilbotik Elabe Maria ikastetxean. Nik azalduko dizuet goizeko plana egingo dugu. Azteko aurkezpen hau azalduko dugu. Eta bukatzean lan taldeak ikastetxean esperientzien trukaketa egingo dugu. Gero, amabi laurden gutxi eta ordu baten artean Modern Naturnitz berdotezen kimenari buruzko ausnarketa egingo dugu. Bere ordu batean amaiketako hartuko dugu eta ordu biretatik tiruretara Dorre Mandariagako bizitaren modu. Geroago, usuarekin solasean egongo gara eta orobi batean taldeka aurkeztuko ditugu balorazioak eta galdera komentariak eta geroago, Antartikaren mapa bat osatuko dugu eta ekimenarako gutuna idatzi. Bueno, honi gogoratuko zuen konfintan prozesua. Lehenengo elkartu ginen, bueno, lehenengo ginen eskola konfinta eta elkartu ginen eskolako jendiagaz esplikatzeko guk iraesen zeiten dugu. Gero onga bizelkartzen erkidego konfintien eta hamen ba elkartu ga iraeseko partaide batzuk ba esplikatzeko erribako itzen edo eskolako itzen zeiten dugu.
Gero, elkartuko gara estatuko konfintia, eta hor ba, amendik pare bat kolideku godie, eta gero ya Europako konfintia. Tari zengo da Lisboa, maiatzaren 21-25. Gotarra eta Elae Mari ikastetetik nato. Eta ni Irati eta Sagrado Corazón ikastetetik berriotik. Eta bagu gara Lisboara joango garena. Pizko bat saiatuko gara saltzen, orain arte izan, bueno, bizi dugun esperientzia eta nolako izan da ba, prozesua. Orain dela gutxi gora bera bi urte, ba, zuen egoeratan egon ginen eta urte osoko lan duen nuen ba, proiektu bat gure ikastetxean eta ekarri genuen ba, beste hori aurkezteko. Da hori, ba, zuen moduan ona iritsi ginen, da zera batean desberdina izan zen edo berezia guretzako ba, zuen moduan. Eta heldu ginenean, ba hori, ba, gutxika ba, lagunak egiten joan ginen, taldea sortzen, eta hemengoek ere lagundu ziguten ba, zenbait talde eginez adibidez ba, aktivitateak eginda, zuek egingo duzuen moduan. Beraz, ba, dena aurrera antzera eman nuen, eta zuen moduan ere horrelako lan batzuk egin genituen, baina bueno, gureak da zibago batzun moduak izan ziren, gai desberdin bat iguruz. Orduan, ba, hori, ba, horrek azaltzeko ordua iritsi zen, eta ba, beraien aurkezpen egin genuen. Da, ba, ez dakit zuek egingo baduzuen, baina kontuan izan, ba, aurkezpen, bueno, horrek aurkezpen bai, horren aurkezpen egiten baduzue, ba, kontuan izateko, nahiz eta zuen lana bikaina izan edo aurkezpen perfektu bat izan, ba, hori aurkezpen jakin behar duzuela. Eta, ba, bueno, ba, hori, bozkatzeko ordua iritsi zen, eta jendearen arreta ba, lortu behar duzu, ba, botoak lortzeko. Beraz, ba, ba, bozkatzeko ordua iritsi zen. Botoen maitzak irten zirenean, ba, eta guk bo ziren artean ba, lehenengoa ginen eta sorpresa handia izan zen guretzat ze ez denuen espero. Baina momentu horretan bagenekien lan egiteko momentua eta esforzatuko momentua ba, heldu zela. Eta orduan ba, bat proiektu etan ba, lan egin genuen eta horrela ba, 2017ko konpintera ba, etzeko momentua ba, osea, joateko momentua edo zen. Eta pasan urtean, ba, Logroñon ospatu zen. Bueno, Paulak esan duen moduan, ba, estatuko konfintera joan ginen, hau da, Logroñon izan zena, hemen bideanetan ikusten ari zaretena, hau da, gutxi gora bera guztiaren laburpen bat. Eta, ba, ba hori, ba, zuen moduko 12 ikasle dela joan ginen, gu horren artean egon ginen ikasle horren artean, eta ba, guztiok kasera batean, ba, talde bat sortu duen. Bertara, onakaren un moduan, ba, zenbait lan edo proiektu eraman genituen, ba, aurkezeko bertan, bai gure herriko kultura edo bueno, gure proposamenak. Eta ba hori, ba, bertan bai zaila izan zen un moduan hasiera batean, ze ez genuen inor ezagutzen, baina ere denbora guztian taldeak egiten hasi ziren, bai aktivitateak egiteko talde batzu genituen. Gero logelatan, ba, beste komunitate batzuetako jendarekin ere geunden. Hau da, ez zegoen inor ezagutzen, baina gure moduan ba, beste lanak berdin zeuden. Beraz, ba, ba, oso esperientzia hona da polita izan zen. Irati esan duen moduan, ba, hasiera pizka bat zaila izan zen, ze dena zen berria guretzat, baina denborarekin oso divertigarria, ze ba, gauza desberdinekin lan egiten nuen. Adibidez, nik nire proiektua aurkeztu nuen, ba, rap baten bitartez, eta batzuk ba, txerki baten bitartez, eta erapiz. Nik duk adibidez, negoen ginen audio visualizazionen olako talde batean, da gu ba, bideoa batzuk graba genituen, ez dakuten nagertzen diren.
bueno, ahora siguen como tal ya, ¿no? Google tal de ahora tan gauden, da hor, ba, gure aktivitatea lan zen dugu gine. Da horretira, eraman genituen proiektu egin da zibauak, zelan aurkeztu genituen egun gine. Berriro ere, bozkatzeko momentua llegatu zen, eta orain dela gutxi gora bera bi hilabete, zan digute, ba, bioi, atera garela ba, irabazle moduan, eta hau bai, harrituta geratu gara, ze sorpresa handia izan da guretzat. Orain badakigu ba, lan egiteko momentua ailegatu da, baina gu prest gaude eta ba, gogo handiekin gaude. Eta hori, ba, azteri barru ba, berriro ere lizuara guazela ba, Europako kontzintonetara, eta ba, gure aholkoa da, ba, gu ere zuen moduan hasi ginen horrelako egun batetik, eta lan eginez ba, lortu genuela bora lizuara joatea, beraz zuek ere egin eta lortu dezakezuela, da, ba, inoiz ez etzi. Eskerrik asko entzuteagatik eta animatzen.